Bai ESA-ko misioan eta NASA-ko misioan planteatu den helburu bat da aztertzea izaki bizidunik egon diren edo dauden Marten. Beraz, horrela izaki bizidunekin erlazionatu dauden molekula organiko konplexuak aztertzea, bilatzea izango litzateke helburua, eta horretarako baliabide analitikoak behar dira. Orduan zenbait instrumentu analitiko prestatu dira, eta beraz, horien kalibrazioan, prestatzean, horien datuen interpretazioan, kimika analitikoan lan egiten dugunek lagundu dezakegu. Planteatu diren helburuak lortzeko beharrezkoa da zientzia arlo desberdineko jendeak lan egitea. Horrela, biologoak daude, geologoak, fizikariak, kimikariak, ingenierioak, eta horien artean prestatu ahal izan dira erantzun horiek lortzeko behar diren baliabideak, teknologia prestatzeko. Erronka teknologiko handia da, prestatu behar diren instrumentu hauek oso bereziak direlako. NASA-koek eta ESA-koek lehenengoz egin behar dutena da, edo egin zuten izan zen, planteatu helburuak zituzten. Eta helburu horiei erantzuna emateko, komunitate zientifikoari aukera eman zitzaien proposatzeko instrumentuak horri erantzuna emateko. Orduan, talde bakoitzak instrumentu batzuk planteatu zituzten, proposatu zituzten, eta ESA-koek eta NASA-koek aukeratu zituzten haientzako interesgarrienak zirenak. Orduan, behin proposamen horiek onartu ondoren, talde bakoitzak prestatu izan du instrumentu hori, eta noizean behin NASA-koek eta ESA-koek joan dira aztertzera, konprobatzera gauzak ondo doazela, epeak betetzen zirela, gero bere momentuan prest egon ahal izateko. Proiektuaren helburuak dira alde batetik bizitzaren aztarnarik dagoen ala ez bilatzea, eta gero aztertzea Martearen geologia, klima, eta etorkizunean gizakiak ara joateko behar den teknologia prestatzea. Orduan, kontuan hartu behar dugu, horra joango diren instrumentuak behar dituztela oso baldintza zorrotzak. Izan dezaketen pisua mugatua dago, tamaina ere bai, eta bete behar dituzten baldintza batzuk han oso temperatura baxuan lan egiteko baldintzatan egongo dira. Gainera, ez dagoenez atmosfera, oso atmosfera fina dagoenez, argi ultramorea dago eta horrek ere eragina dauka. Orduan, baldintza berezi horretan lan egiteko aukera eman behar dute, eta beraz hori ere ziurtatu behar da. Bestalde, bidaian Martera heldu aurretik, azelerazio oso handiak jasango dituzte, eta beraz, konfirmatu behar da instrumentu horiek, 4.000 G, hemen daukagun gravitate baina 4.000 aldiz handiagoko azelerazioak jasan dezaketela, eta gainera bestalde ere konfirmatu behar dugu, ziurtatu behar dugu, ez dugula kontaminatuko, ez dugula kutsatuko Marte. Orduan, bidaliko den guztia, iaia espaziontzi osoa, estelizatua dago, garbiri dago, ez dugu inolako kutsadura kimikorik izan behar, ez eta kutsadura mikrobiologikorik ere ez, edo behintzat oso mugatuta beharko litzateke.